Euskaltzain burua, euskaltzainak, ekitaldira hurbiltu zareten lagunak, egunon guztioi. Pozgarria da, Euskararen Herri Hizkeren Atlasaren aurkezpen ekitaldi honetan parte hartzea. Testu inguru ezin egokian, gainera. Euskaltzaindiaren mendeurrenean, Laboral Kutxak 60 urte betetzen ditu. Eta Atlasa ere, leheno Andresek esan duen bezala, 10.era iritsi da, jada. Atzera begiratuta elkarlanean landu dugun ibilbidearen aztarnak ikusi ditzakegu. Honetaz oso harro sentitzen gara. Baina dagoeneko aurrera egin beharreko bidea ere irudikatzen ari gara. Ez naiz luzatuko gaur aurkezten ari garen 10. Atlasaren xehetasunak azaltzen. Hori egiteko egokienak euskaltzainak berak dira eta. Hala ere, obra honen balio zientifiko, didaktiko eta dibulgatzaile handia azpimarratu nahiko nuke. Euskal Herriko ia 150 herritan hainbat eta hainbat pertsonari eginiko elkarrizketekin hasi zen dena. Milaka ordu grabatu ziren, gure ondarea gordetzen jakin zuten eta euren jakintza partekatu nahi izan zuten pertsonaien lekukotzak jasotzeko. Euskaltzaindiak arduraz eta gogoz egindako lan akademiko eskergak zentzua eman dio altxor handi honi. Jasotako informazio guztia, Euskararen Herri Hizkeren Atlasaren lehen 10 liburukoietan antolatu baita. 2015 geroztik gainera, lan izugarri hau plazara atera da. Horren seinale da, asteazkenean, hementxe bertan, Bilboko Euskal Museoan ateak zabaldu zituen euskara ibiltaria. 80. hamarkadan Euskal Herrian barrena egindako grabazioek osatzen duten 4.000 ordutik gorako korpusa ezagutzeko aukera eskaintzen dio erakusketa eraberrituak bisitan datorren edonori. Beti, pauso bat gehiago emateko borondatearekin, aurkezpen ekitaldian genion moduan, herriaren ahotik jasotakoa herriaren aho belarrietara heltzea izango litzateke ibilbide perfektua, horrelakorik izatekotan. Baditugu beraz, aurrera begirako erronka politak. Hori dela eta, Laboral Kutxak euskal kulturarekin daukan konpromisioa berretsi eta inbeste baloratzen duen Euskaltzaindiaren lan akademikoa gizarteratzeko ekarpenak egiten jarraitu nahi du. Honen bestez, Euskaltzaindia zorionduz bukatu nahi nuke. Zorionak lehen mendeurrena botetzeko aukera izan duzuelako. Zorionak urte asko izan arren momentu berrietara egokitzeko gaitasun nabarmena duzuelako. Eta azkenik, zorionak mendeurrenaren inguruan ere, ekimen arrakastatxuak landu eta antolatu dituzuelako. Mila esker.